Winona Ryderrek ez altzun egin pelikularen bat Brad Pittekin, baina ikus dezagun. Bai, asmatu duzue. Eduardo Manos Tijeras film zoragarrian ezagutu ziren, eta bikote izan ziren. Ea bikote. Gregorio, badakizuen orden, Vanessa Paradis? Bai. Johnny Deppen emaztea, ezta? Bai, oangoa. Be my baby, baby. Alda, Johnny Deppen emazte alda Vanessa Paradis. Baldu zer ikusirik Vanessa Paradisek Johnny Deppekin? Izugarria. Eta Gregorio eta Xantik gaurko zakua eraman dute etxena. Eta benera, vamos, 1.000 euro baino gehiago, izugarria. Ari datoke, euren demarkainuan amala mila €185 irabazita, 15.584 euro gane direlako! Izugarria! Denboraldi honetan banatzen dugun lehenengo zakua. Eta hurrengoan, hemen diru gehiago, jolas gehiago, umora gehiago, miluzen.